Gaurko musika zuzenean telebista saio egiteko Gasteizera joango gara. Errepide hartu eta Konpost taldeko lagunak ezagutuko ditugu. Ruben, Txerra, Bingen eta Jon dira Konpost. Lau buru eta lau aburu. Bingen eta biok guraso gara eskola berean, eta eginak genituen gauza batzuk, bertsoak bibolinakin, da hola, umeekin eta hola. Eta egun batean nik ez dakit piztinan edo eskolako patioan edo nun. Igual momentu pertsonalagatik edo eman zigun gogua zerbait sortzeko, baina era talde moduan, Txerrarekin paletan ibiltzen ginen astero, eta orduan, gero betiko laguna ere bada Txerra, eta falta zitzaigun gitarra, eta Jon alabeditik eta beste saltsa batzuetatik ezagutzen genuen elkar. Laurok nahiko alde zarrean beti kointziditu, eta hortik, ez ustean, egia esateko perretxiko moduan ez da. Rubenek abisatu zigun, esan zigun, guazen juntatzera, lauok, ez dakiz zer, bertsio batzuk egiteko, ez dakiz zer, betikoa. Juntatzen hasi eta pixkanaka gure kantak, duela 4 urteotik, oraintxe arte hola. Musikalki anitza da taldearen doinu unibertsoa. Ezinezkoa da hitz bakar batean definitzea. Musika koktelera bitxia bezain erakargarria da Konpost. Bai, azkenean ez gintuen musikak lotu. Bestelako Rubenak aipatu dituen gauzek lotu gintuzten. Orduan hortik hasi eta bakoitza mundu batekoa. Eta, juntatzen hasi eta, lagun artean batasun bat osatzea izan zen lehenengo tariko lanetako bat. Baina bai, ez duk esan duzuna, askotariko koloreak atera daitezke ikusita bakoitzaren jatorri musikala. Gustuko ere, abesti gustukoenak oso desberdinak dira. Niretzat hasieran izan zen erronka bat, ostia, hau asko ez desberdina da, nik ez dut egin hau inoiz. Entzun eta hori bai, orduan hori da, bakoitza bere aldetik, joango gara Gero geneukan lasait, honi behintzat pentsatu nuen gu laurok elkartuta, zuk esan duzun bezala musika estilo batek ez gaitu batu, ez da ere kuadria bat ginela gaztea, baina bai lasaitasun bat pentsatzen, laurok ezagutzen gara gutxi gora bera, proba bat egingo dugu, ez bada feelingik sortzen musikalik edo bestelakorik, ni banekien ez zala ego problemarik egongo, ez zala ezer, utziko dugu eta kito, ez? Gero kontua da, segituan hasi ginela moldatzen elkarrekin nahiko gustora, eta orduan horrek egin du bidea. Taldeak ez du musika eremu natural bat. Hori erronka izan daiteke, edo agian aukera bat. Niri oso zaila egiten zait, hori jakitea, esatea. Deitzen diguten lekura joango gara. Bai, hori bai. Leku guztietara ez. Leku obvio batzutara ez ginateke joango. Eta ez dut uste... Diruaren arabera. Diruaren arabera, bai. Deitzen bat digute joango gara, baina nik uste gu garela un poco leku txikietako txiki behintzat. Ez gara para multitudes, baina gero zuk esaten duzu, gure taldeak ez dauka musikoa estilo batek eduki alduen espazioa, ez gara punk rock. Eta horrek badu bere zirkuitoa, ez gara gazteak, horrek beste zirkuitoa dauka. Eta orduan zer gara gu, talde berri bat, saiatzen gara ahalik eta ondoen defenditzen gure taldea joaten garen lekuetan, eta nahiko genukena da horrek berak bidea egitea. Eta hortik aurrera, deitzen diguten lekura, baldintza eta nor deitzen duen arabera, oso gustora joango gara.
horretan formazio bitxia du laukoak. Bateria, gitarra, ahotsa eta bibolina. Bai, hasieratik ja. Esan duzuna, igual abeslari gitarra eta bateria tipikoagoa izan daiteke, baina biolin bajuarena nola interpretatu, ez? Bajoa da, edo bajoarena egiten duen biolin bat da, edo nola egingo dugu, eta hasieran mugatzen zaitu zure ideiak, baina gero instrumentuari ateratzen diozu zuku gehiago talde bezala, edo horretan ari gara hori bilatu nahian. Sí, bueno, no, pero yo llevo ya bastante tiempo trabajando con un violín bajo, que es un poco raro a la hora de oír, porque la gente no identifica lo que está oyendo con lo que ve, porque parece que es un violín, pero no, en realidad lo que está haciendo son los bajos. Y bueno, pues ya llevaba mucho tiempo y bueno, yo pensé también que para este grupo, pues claro, como no hay bajo, pues era perfecto, ¿no? Entonces, pues eso, es un violín especial, pero que bueno, que funciona muy bien haciendo bajos. Niretzat ere oso desberdina, ze bateria bati baxua oso importantea da, baina ematen dizkizu beste aukera batzu, ze alargas las notas, tal, claro, un bajo no hay un alargamiento de Con arco o con dedos. Con dedos suena un contrabajo, casi, o sea, no... La tesitura es una nota más que un cello, tiene. O sea, el cello llega a do y el violín a si bemol. Claro, no tiene, por ejemplo, si tú tocas con dedos, no tiene el sustain que tiene un bajo, ¿no? No tiene, pero luego tienes la suerte de poder tocar con arco, que como no se usa mucho, pues le da un pequeño toque especial, ¿no? Taldearen lehen diskoa Joseba Balestena musikariarekin grabatua izan da. Soinu teknikari lanak egiteaz gain, produkzio lanetan ere murgildu da Balestena. Nik proposatu nien Josebaren izena, aspaldiko laguna da, eta ibili ginenean horrekin grabatu zen nola egingo genuen eta esan genuen, Josebarekin eroso sentituko ginela bagenekien, eta esan genuen, Josebari proposatu genion, Josebak onartu, eta artean bere estudioa montatzen ari zen edo, eta esan genuen, nahi bazuen gure lokalean ere egin genezakela, ze azkenean gure lokala ere izatez estudioa da. Orduan Joseba horri zen, gure lokalean hasi ginen grabatzen, iraila hartan, ia gehiena grabatu genuen, gitarrak izan ez beste guztia, eta gero gitarrak grabatzeko prozesua, momentuan ezin izan nuelako, gero esago hasi ginen, pandemiak grabatu gintuen, etxean grabatu behar izan ditut gitarra gehientsuenak, eta gero pasaden uztailean Josebaren lokalean amaitu genuen, azkenengo gitarra batzuk sartzen, soinuak moldatzen, eta ia nasketak egiten. Eta Josebari ere hasieratik esan genion ez genuela nahi grabatzaile soil bat, ekoizpen puntu bat ematea ere nahi genuela, edo ekoizpen lanak egin zitzala edo, eta azkenean elkarlanean izan da ekoizpena gure ideiak, Josebak interpretatu, kanpoko begiratu importante hori ere eman digu Josebak, kantuak egituratzen ere lagundu digu, kantuen soinua topatzen, lujo bat Josebarekin aritzea. Gaztei Rules, Back the Power. Kompost taldearen hitzak istorio txikiak dira. Filma txikiak izango balira bezala irudikatzen dira buruan. Kantu askotan, Gasteiz hiria sormen iturri da. Gero konturatu naiz, igual, nahi baino gehiagotan aipatzen dugula Gasteiz, ez? Osea, ez da Gasteiztar banderaren apologiarik ez ezer, gertatzena da, lauro hemen bizi garela eta gure eguneroko gauza dela, eta gero egia da, talde hau harrapatu dute bi gauzek, ez? Batetik momentu jakin bat, ez? Eta letrak pandemia aurretik sortuak dira denak, eta gero batzutan esaten dut nahiko distopikoa dela askotan letretan, o nahiko arraro edo, baina aurreko egoera ere guri hala egiten zitzaigulako pixka bat, ez? Azkenean bizi gara post sasoi batean, musikan ere dana dira post rock, post ez dakiz popo, gero dago postegia edo ez dakiz eta gure kasuan dago postaiete luze bat, eta bapatean laurok aurkitzen gara astelen goiz batean, nun aurreko bizitza ia guztia desagertua dagoen, eta orduan
gu momentu horretara egokitzeko besteak beste sortu genuen taldea, ez? Eta nik uste dut letrak oso lotuta daudela momentu transiziozko momentu horrekin. Osea, iraganeko gauza batzu daude, baina igual beste modu batera kontatuta eta gero egoeraren aurrean halako ezin egon bat. Badago bai, ez? Gasteiztar arrotasun bat. Gasteizkoa baino kasi alde zaharrekoa ere, esango nuke. Baina Gasteizera zabalduta edo ez. Kasu horretan nik esan nuke, zegoen halako, ez? Azken urte luzetan halako etxipen kolektibo moduko bat, halako talde terapia behar kolektibo bat, eta ni behintzat bizipozez atera nauen gauzetako bat, eta esango nuke Laurok gaudela sintonia horretan, izan da zorionez behintzat azken urtetan Gasteizen gertatu direla Errekale Horrekoa, Gora Gasteiz, Talka, lehendik ere bazetozen Gaztetxea, Labedi, ezaki zer, eta horrek eutsi diola, eta bueno, alde horretatik esate duzu, behintzat hau dago, eta Baina hori aspalditik, kanpotik ikusika Gasteiztik, nik betik izaten dut hiri oso, hori Gaztetxe, hori da, 80 hamarkadatik, Gaztetxe, Alabedi hori da, bazegoen hor referentzia, desberdina da Gazteiz. Baina etorri izan gero baita ere feministak prest, Errekale Hor, Talka. Hori geroago. Eta orduan nolabait, hamarkada honek ere egin dio bere ekarpena horri. Ez da izan hamarkada bat hola izan da, venga, urrengo belaunaldia edo urrengoa edo, bueno. Bai, ados. Almeriako espetxetik irten eta Almeriako espetxetik irten eta 40 gradu daude basamortuan lagunak ta hamar Ijitu famili bat aldamenean Ijitu famili bat aldamenean Txampainan dugu elkarrekin beren alaba presoan alde Guardia zibilak daude guri begira Guardia zibilak daude guri begira Nahi alduzue guri ondora etorri Ona topa ekitera Furgoneta moloi batean bagoaz Furgoneta moloi batean bagoaz Granada ondotik pasatu gara baina Itxuaren patuaz Urteetan sartuak daude konpostaldeko musikariak. Abentura ezberdina eta murgilduak izan dira urteak atzera. Baino nerabezaroan bezala bizi dute talde berriaren sorrera. Ez da, kasi garrantzitsuena gaur egun. Izaten ari da eta egoera honetan, gero eta gehiago, zorionez musika existitzen dela eta taldea daudela. Nik uste du ditzen lehen, baina gehiago nahiago sartuta musikan, iraganean baino. Lehen bai, kontzertuak eta hori da, baina hainbesten saiatu baterizarekin eta hori ez dut inoiz egin. Oso garrantzitsua, musikan heltza da bizitza. Bueno, es parecido, ¿no? Porque esto es como un empezar otra vez, de nuevo. O sea que sí, se parece un poco a las primeras épocas de cuando empecé a tocar. Pues eso, que tenías un grupo, que tal, que... Pues esto es, hombre, con más experiencia y tal, pero es un poco parecido. O sea, partes de cero prácticamente, ¿no? Aunque hayas tocado, se parte de cero y vas poco a poco, si vas subiendo peldaños, ¿no? Ni hasieretako ilusio eta gogo berberekin. Entitzen naiz hori, nerabeak bagina bezala, baina zer gertatzen da, nerabezarotik urte asko pasa zaizkigula lauoi. Baina ilusio horrekin eta jokamolde berarekin gainera, hau da, pretensio artistiko ikaragarririk gabe, gehiago agian 18 urterekin edo izan genezakena baino, eta gozatzeko zentzu guztiarekin. Ni jardun honetan guztiz berria naiz, eta alde horretatik nobato baten moduan... Baina, 18 urtekin bezala da.
Eske, claro, bertsolari bezala mikro baten aurrean jartzea eta talde baten aurrean jartzea, ez dauka zerikusirik. Eta alde horretatik, humiltasunez, hostiak hartzeko prest eta kritika guztiak onartzeko prest. Gero, elkartzen zara, bingenekin, txerrarekin. Jon eta biok zentzu horretan igual malea berdintsuagoan egon gaitezke, ez? Baina bi hauek etortzen dira taldera eta daude gauza berri bat egin nahian, gaztetxoak balira bezala. Inoiz ez dute nahi izan da, gainera ez dute nahi aipatzerik. Ez, behitu, egin nahi dugu orain batek esan zigun bezala, baina dago txerra, bingen ezak izer, zuek supertalde, ez, gara talde berri bat, eta hasi gara utxetik eta pausuak ematen tabernetan eta gaztetxetan, kitxo. Diskoko liburuzkan eszena musikala zaindu eta mimatzen dituzten gaztetxe, areto eta tabernak aipatzen dituzte. Horiek dira, gure musika eszenaren benetako bihotza. Eske argia da, ez? Jotzeko publikoa behar dugun bezala, publikoa eta taldeak elkartzeko lekuak ere behar dira, eta hori da daukaguna. Tabernak, gaztetxeak, eragileak, geuri izan garelako parte horretako kide ere. Kontzertuak antolatzen ibili izan garelako gutako batzuk, eta importantea iruditzen zait hori bere errekonozimendua egitea, gainera garai hauetan. Egoera dagoen bezala, egoera dago zenbaitentzat oso gaizki, eta zenbaitek utzi egin behar izan diote gainera hor. Omenalditxo bat merezi zutelakoan, geunden eta hortxe izan da. Hada, en plan Beatles. Behitxoiekila, behiratzen nauzu, ahotxo horrekila, irre egiten duzu, badakizu zer egin, gero jango nauzu, oio ipurdi nago belarritik oinetara. Karan, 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 karan. Taldeak une gozoa bizi du egun. Diskoa kalean dute, eta zuzeneko batzuk eskaintzeko aukera izan dute ere. Aurrera begira, horretan sakondu nahi dute, zuzenean jo eta gozatu. Orain taldea oso momentu ederrean dago. Diska grabatzeak ekarri digu guri, buelta asko ematea abesti eta gero Bilboko birarako akustikoa lantzen ibili gara, eta horrek ere ekarri dizkigu gauza politiak, eta nik esango nuke Laurok ez gara honetatik bizi eta batzutan izan dugu elkartzeko arazoak eta bar, baina orain nik esango nuke Lauro gaudela oso ilusionatuta. Eta zirkuitorekin lehen ez dut esan, baina Jonek darama urte pila bat musikari askori laguntzen, kontzertu antolatzen bai Gasteizen da bai beste leku batzuetan horiekin harremanean, Txerra eta biok ere eta Jon eta ibili gara herri mugimendu askotan da baita ere, bingen denbora pila bat musika munduan, eta orduan gu bagara komunitate musikal eta ez bakarri musikal baten parte. Eta nik esango nuke, igual horrek ere ateak zabaltzen dizkigula. Badago jotzeko. Eta ari dira sortzen kantu berriak, eta, gustora gaur. Bai, geldirik behintzat ez gaude. Ez dut uste inoiz geldirik egongo garenik. Beti aterako da zerbait berria, beste kanta berriak ez badira ideia berriak, moldaketak, orduan, beti martxan.